Mobilizatu gara, Laudioko udaleko langileok hemen gaude gobernu taldeari eskatzen dugulako behin betiko konpone ditzala langileoi eragiten diguten kontuak, urdaritasunak, kezka eta laneko ziurgabetasuna sortzen direnak. Era berean, udalaren kinkalarri horrek langileon osasunari eragiteaz gain herritarrei ere eragiten die, eta ezin baita kalitatezko eta behar bezalako zerbitzurik eman. Eta daude alderrikapen urgenteak eskatzen ditugu, egonkortze prozesu guztiak berehala amaitzea. Langile guztion izendapenak premiaz egitea eskatzen dugu, eta horrela prozesu guztiak behin betiko buka ditzatela. Laudioko udaleko arlo guztietan lan egonkortasuna lortzeko. Gogorazten dugu indarrean dagoen legedarien arabera prozesu horiek guztiek 2024ko abenduaren 31-arako bukatutzat eman behar zenituztera. Eta gero eskatzen dugu ere lanpostuen balorazioa. 2023ko apirilaren onartu zen lanpostuen balorazioa, behin betiko onartzea eta ezartzea eskatzen dugu. Era berean ere udalean dagoen lanpostu oro berehala betetzea eskatzen dugu, hainbat arrazoenengatik, gaixoaldi baja, lanpostu huts, erretiro eta abarrengatik ere. Bete gabe dauden lanpostu guztiak betetzea. Eta gero azkenik 2000ko peoi espezialisten epearekin bukatzea ere eskatzen dugu. Hautaketa prozesuari dagozkion izendapenekin amaitzea eskatzen dugu. Horrela, brigadan dagoen langile gabezia handiarekin bukatuko dugu. Eta Laudioko udaleko langileriak, langile oroen osasuna babestea da helburua. Eta Laudio udalak langileon eskubideak errespetatzea. Berehala konponbideak eskatzen ditugu, eta ez dugu onartuko kinkalarri hau gehiago luzatuko duen proposamenik. Eta horregatik egon gara hemen. Gure hurrengo asmoa izango litzateke hurrengo osoko bilkurara izatea, hori dakizuen bezala publikoa da. Eta gure asmoa da beran hori egotea bertan.